Kaixo, ongietorri jakindunera. Gaurko bideoan bi ezezaguneko lehenengo mailako inekuazio sistema bat zelan ebazten den ikusiko dugu. Bi ezezaguneko lehenengo mailako inekuazioen sistemak halako itxura daukate, bai, bi inekuazio eta bakoitza bi ezezagunekin, bai, kasu honetan iza eta y-koa. Zer egin behar dugu halako inekuazioa, halako sistemak ebazteko? Bueno, ebatziko ditugu era grafikoan, bai? Eta egin behar dugu lehenengo gauza da inekuazioak ekuazio bihurtzea. Behin hori egin da ekuazioak irudikatuko ditugu eta bi lerrozuzen izango ditugu gure planoan. Bi lerrozuzen horiek planoa lau kuadranteetan zatituko dute eta behin hori egin da, egiaztatu beharko dugu inekuazio ea zein plano erdik betetzen dituen inekuazio bakoitzaren baldintzak. Bai? Orduan, hori baita irudikatuko dugu, eta behin hori eginda daukagunean, galdera hau erantzungo dugu, bai? Zein kuadrante da bi inekuazioen soluzioa. Bai? Ze gune daukate bi inekuazioak amankomunean. Eta hori izango da gure soluzioa. Bai? Bale. Orduan, hasiko gara. Inekuazioak ekuazio bihurtzeko egin behar dugun gauza bakarra da desberdintza ikur hori berdintza ikur bihurtu. Beraz, lehenengo inekuazioa gedituko da bi iza gehi y-ko berdin 3 eta bigarrena izango da iza gehi y-ko berdin 1. Bai? Bigarren urratsa ekuazioak irudikatu. Horretarako badakizue ez ezagunetako bat bakanduko dugu, bai kasu honetan iza, y-koa bakanduko dugu eta balioen taula osatuko dugu. Bai, koordenatuak lortzeko. Orduan, y-koa bakantzen badugu, lehenengo ekuazio hau holan geditzen da, y-ko berdin 3 ken bi iza, eta bigarren ekuazioa geditzen da i berdin y-koa berdin 1 ken iza. Orain, balioen taula osatzeko, badakizue, izari balio bat emango diogu, hemen ordezkatuko dugu, eta y-koaren balioa taulan idatziko dugu, bai? Orduan, iza eta y-ko. Eta iza eta y-ko. Ze balio emango dizkiogu izari? Ba, adibidez, 0, bai? 0a normalan oso erosoa da, beraz. Iza 0 balio duenean, zein da y-koaren balioa? 2 bider 0, 0, beraz, y-koa 3. Beste balio bat emango diogu izari, 2, adibidez, bai? Zein da y-koaren balioa iza 2 denean? Ba, 2 bider 2, 4, 3 ken 4 minus 1. Orduan, hemen ditugu gure lehenengo ekuazioaren bi koordenatuak eta hauekin ja lerrozuzen bat irudikatu dezakegu. Beraz, 0, 3, iza 0, y-koa 3, 1, 2, 3, hau da gure lehenengo puntua, bai? 0, 3. Eta bigarren puntua da iza 2, 1, 2, y-koa minus 1. Bai, gutxi gora bera, hemen. 2 minus 1. Orduan, orain, lotuko ditugu bi puntuak. Bai, gutxi gora bera. Eta hor daukagu irudikatuta lehenengo ekuazio hau, bai? Bigarrena. Erabiliko ditugu izaren balio berdinak, bai? Iza 0 denean, zein da y-koaren balioa ekuazio honetan? 1, ezta? I 1 ken 0, 1, beraz, y-koa 1. Bi erabiliko dugu baita, iza 2 bada, 1 ken 2 minus 1, beraz, y-koa minus 1, bai? Orduan, orain, irudikatuko ditugu bi puntu hauek. Iza 0 denean, hemen gaude, y-koa 1 da,
hor, bai? 0 bat. Eta bestea da isa bi, bat bi, minus bat. Hau, bai? Ebakitze puntua lortu dugu. Orduan, lotzen ditugu bi puntu hauek. Eta badaukagu gure bigarren ekuazioa baita. Bai, orduan jarriko diogu hau da A ekuazioaren lerro zuzena eta hau da B ekuazioaren lerro zuzena. Bai? Bale, beraz, ekuazioak irudikatuta. Hirugarren urratsa. Inekuazio egiaztatzea ea zein plano erditan betetzen diren inekuazio bakoitzaren baldintzak. Bai? Horretarako gogoratu hartzen genuela koordenatu bat, puntu bat, eta puntu hori ordezkatzen genuela inekuazioan, eta ikusten genuenea puntu hori egiaztatzen zuen ala ez inekuazioa, eta horrela ondorioztatzen genuen zein plano erdik zen inekuazioaren soluzioa. Bai, orduan, lehenengoa hartuko dugu hau, inekuazioa da bi isa gehi y txikiagoa edo berdin 3, eta hartuko dugun puntua izango da koordenatuen jatorria, bai, 0,0 puntua, oso erosoa delako 0rekin kalkulak egitea. Bai, orduan, zer gertatzen da 0,0 puntuan lehenengo inekuazioan? Isa 0 denean eta y-koa 0 denean. Ba, bi bider 0, 0, gehi 0, 0. Beraz, 0 txikiagoa edo berdin 3. Hau egia da, bai, ez da, 0, 3 baino txikiagoa da. Beraz, lehenengo inekuazioaren soluzioa plano erdi honetan dago. Bai? Gogoratu, hau da, eta hau. Orduan, orain egingo dugu gauza bera, B ekuazioarekin, bai? Bigarren inekuazioa, isa gehi y-koa, handiagoa edo berdin, bat. Hartuko dugu puntu berdina, bai? 0,0 puntua, ordezkatuko dugu isa eta y-koaren ordez jarriko dugu 0. Orduan, 0 gehi 0, 0, handiagoa edo berdin bat. Honek egiaztatzen zuen, baina hau ez da egia, 0 ez da bat baino handiagoa. Orduan, B kasuan, bigarren ekuazio honetan, 0,0 puntua ez dago soluzioak batzen dituen plano erdian, bai? Orduan, non egongo dira soluzioak? Beste plano erdian, beraz? Horrantza. Bai? Bale, orain, egin behar duguna da, laugarren puntu honetan daukagun galdera erantzun. Zein kuadrante da bi inekuazioen soluzioa? Bueno, hemen ikusten baduzu, ez da, behar bada ez da oso ondo ikusten, baina zatitzo hau batzen ditu bai lehenengo inekuazioaren A inekuazioaren soluzioak, bai B edo bigarren inekuazioaren soluzioak, bai? Orduan, zatitzo hau, kuadrante hori, izango litzateke gure sistemaren soluzioa eta honela irudikatuko genuke, bai? Ba, hori izan da guztia, gogoratu, bai web orria edean, bai YouTubean jarraitu jakindun.